Lujamako bi laguntzaile zirezte. Zuen ardura gauean kabalen eremuaren zaintzea zen. Goizean ohartu zizte, zezena eskas dela. Odei hasita, 3 abertsu 8 tipian. Gauean ez dudanez ikusi izarrik, goiza iritsita ez zait faltatzen indarrik. Lasai egon eneritz ez dauka deus txarrik, behintzat eskapatu da zezena bakarrik. Behintzat eskapatu da zezena bakarrik. Baina horrek ni lasai egun enau uzten, nunda bada zezena nik ez dut ikusten. Ibili zirela korron botila gusten, gaueko basurdeek ere emango zuten. Gaueko basurdeek ere emango zuten. Hasieran nituen hemen kezkapila, bakarrik joan da eta itzuli dadila. Ez da larria lasai eneritz mutila, zezen aita joan da lurramaren bila. Zezen aita joan da lurramaren bila. Baina horretarako ez du aski ego, bersolariak zeuden xilabata gero, bersotan ari ziren ero eta bero, bersolari bihurtu zaigu honezkero. Bersolari bihurtu zaigu honezkero. Ez dakit nun zioten hori erakutsi, hasi bada kantatzen bere boz ta guzi. Zu lasai egon libre bailiteke utzi, horrek adar asko du eta buru gutxi. Horrek adar asko du eta buru gutxi. Bilaketa laneri guk dioguekin, eta atera dugu nahiaina etekin. Zezena itzuli da hor dago gurekin, ospa dezagun kafe torero batekin. Ospa dezagun kafe torero batekin.